nik ikasi nuen Kuban, Habanatik ordu betera, egon nintzen bertan 2 urtez, bertako zinema eskolan dokumentala ikasten, eta behin joan ginenean Habanara, joaten ginen maiz astebururo. Eta niri pilo bat gustatzen zen musika elektronika, orduan behin joan ginen bertara eta egon ginen bilatzen elektronikako festa bat. Eta joan ginen toki batera dela horrela nahiko turistikoa. Bazegoen elektronika, baina apur bat artifiziala bezala. Orduan atera ginen bertatik eta izan zen como decepzioa. Hasi ginen oinez Habanatik eta batean nabitu genuen lurrak bibratzen zuela. Eta ikusi genuen garito bat horrela super txikia eta sartu ginen barruan eta esan ziguten beheko solairuan da. Orduan jaitsi ginen eta aurkitu genituen 5 pertsona dantzatzen argi estroboskopiko batekin horrela tekno industriala super gogorra. Eta izan zen como ze toki da hau, investigatu behar dut edo zeo zer egin behar dut honekin. Eta horrela sortu zen Habana industrialaren ideia. Ni joan nintzen ideia batekin egin nahi nuela dokumental bat musika elektronikari buruz, eta uste dut gero beste gauza bat izan zela. Claro, izan zen materiala hartu, berez ni joan nintzen brujula batekin grabatzen, baina ez neukan ez da gidoirik, ez da zehatz-mehatz zer egin nahi nuen. Orduan erronka nagusia igual bai izan zen editatzeko orduan. Azkenean material pilo bat izatea, baina ez jakitea zer kontatuko dugun, eta hor frogak egiten egin genituen bertsio pilo bat, eta pelikula aurkitzen joan apur bat. Ez genuen espero horrelako estreinaldia, ze gainera ja pasatu gara beste 2 jaialdietatik ere bai, eta batean nebin proiektatzea gure kortoa, ze ere bai sentitzen dugu dela gure korto txiki bat egin dugula lagunen artean, eta batean hor pantaila handian ikustea eta partekatzea jendearekin, da emozionantea bai. Ni nago oso pozik, eta gainera ze pantaila handi batean ikustea, eta gonbidatzea nire lagun guztiak eta familia. Gustatuko litzaidak ere bai Kubako jendea etortzea, baina hori ez da inerraza. Ez dakit, ni nago oso pozik. Uste dut ez dela film labur bat non kontatzen dugu zeo zer zehatza edo daukagun mezu bat hori konkretua edo esan nahi dugula gauza bat eta ikusleak zeo zer hartzea espezifikoki. Uste dut dela korto bat non hitz egiten diren gauza askotaz, eta da gehiago igual bidai baten modukoa Habana hortatik. Orduan uste dut, ez dakit, jendeak sentitzea hor barruan inmersiboki dagoela sartuta eta jarraitzen duela apur bat gazte hauen bidaia edo gaua. Zinebiren ondoren ez dakigu oraindik zehatz-mehatz gertatuko den, bai estreinatu dugula pasaren astean Suitzan, hurrengo astean goaz Alemaniara eta gero Zinebira. Orduan ez dakigu, baina orain arte nahiko ondo dabil, espero dugu horrela jarraitzea.